Bagoazen Aitziberrekin, Aitziber terapia sistemikoan aditua da, eta askok esango duzu, eta zer da terapia sistemikoa, berak esango digu, zergatik egiten da terapia mota hau, eta galdera gehiago, aurreko belaunaldiek zertan eragiten digute guri eta guk hurrengo belaunaldiei zerbait transmitituko aldiegu, edo eragingo aldiegu zerbaitetan. Gurekin da Aitziber Pollos Astiazaran. Arratxaldeo. Aitziber, ongi etorri. Esker. Terapia sistemikoa zer den galdetzen hasi aurretik, zu zerk eraman zintuen terapia mota honetara? Bueno, bizitzako momentu baten egontzan, ez da kanpotik bazirudien dena ondo zeola, bai etxea erosita eta familia eta lana eta dana ondo zeon, baina barrutik bazeon puntu bat hor, tristura edo gaizki, baina ez nekien zegertatzen izan. Eta, terapia bilatu nun eta terapia mota honetan, psikoanalisia eta terapia sistemikoa aurkitu nitun, eta aldi berean lagun bate konstelazio sistemikoi buruz hitz egin zian, eta horra junta kriston buruak eztanda intzian. Bai, zergatik, ze erantzun jaso zenituen? Familia konstelazio horiekin, ez da? Bai, zen ikusi eta ulertu ezin nituen gauzak bizi nituen. Orduan, normalian ulertu nahi ditugu gauzak eta uste dugu ikutu ezakeguna bakarrik existitzen dela. Eta, han beste gauza batzuk bizi izan nituen eta ikusitakoak barruan bizi nuena nola baite, matx egin zuen hortan. Ez dakit zerbait zehaztu gote dezakezun, beste gauza batzuk ikusi zenituela, somatu zenituela, zer kutsi zintuen haua bete hortz? Batez ere konturatzeak ez dagoela bakarrik guk uste deguna. Azkenean ulermenarekin, saiatzen geha dana azaltzen, baina gauza, bazegoen barruan setipen bat ezin nula azaldu. Nik bizitza dana ondo zeon, baina ez nuen ulertzen zergatik nuen utxune sentimendu hori barrun. Orduan, klaro, kanpoan konstelaziotan beste pertsonekin egiten da eta errepresentazio hortan barruan sentitzen una ikusi nun, eta pertsona guzti horiek ez ezagunak zian, orduan, sorpresa handia izan zen. Orduan zuri terapia sistemikoak lagundu dizu zure bidea topatzen? Guztiz, bizi izan dudan guztiari zentzu bat eman dio. Zer da terapia sistemikoa? Hasiko gara hortik? Ze oraindik ondo ulertu behar du hori zer den? Bai, terapia sistemikoa zer den ulertzeko garrantzitsu iruditzen zait sistema bat zer den, ulertzea orduan, claro, psikologia arloan, zen hau biologian eta kimikan eta erabili daiteke, baina psikologia arloan ulertu daiteke sistema bat individuen multzo bat bezala. Familian, hori gertatzen da, sistema familiarra multzo bat da, baina garrantzizkoena da ulertzia, barruan dauden individu horiek errelazionatuta daudela interdependentzia bat dagoela, orduan batek egiten duna besteari eragiten dio ere bai. Orduan, klaro, ez da bakarrik guk zer uste dugun, zer bizitzen dugun, baizik eta familian bizi izan dena, edo guk sistema ere gorputza sistema bada. Ez da bakarrik buruan uste duguna, baizik eta emozioak, sentipenak ere dana batera dijoazte. Beraz, terapia sistemikoa jasotzetik, ondoren gidari izatera pasatu zara? Bai. Nola? Bizitza hainbeste aldatu zitzaidan, nahia nuela, guztia opartzekatzea beste pertsonekin zeren ansiedade asko dago gaur egun edo ez ulermen asko, orduan niri hainbeste lagundu zian eta jakin minak eraman ninduen ikastera, baina behin hor nengoela esan, hau jendearekin partekatu nahi dut eta hasi nintzen. Eta gida bezala, zu hor zaude, aurrean talde bat daukagu, argazkietan ikusi dugun bezala, nola hasten da bat hau lantzen? Zein da lehenbiziko pausoa? Gaur egun interneten, sare sozialetan kristo informazio pila dago. Orduan, pertsona batek bere, joan daitezke talde batera, hor txarla bat izan zen, gai honen inguruan, baina izan daiteke ere, pertsonak bat zeo zer daka barrun ez dakan, zeo zer gertatzen nahi zaio, eta hori kontsultara eraman da landu dezakegu, elkarrizketa bidez, hitz egiten, galderak eginez, konstelazio sistemikoak ere beste tresna badia guzti hori lantzeko, eta hor uste argazketan ere atera dana gorputzarekin. Gorputzak azkenian fasziak, ehun konektibo bada, gorputzen dakagunak, eta guzti horrek informazioa gordetzen du. Eta guzti hori ere landu daiteke gorputzetik, ez bakarrik elkarrizketan. Eta adibidez uste duzu,
nire kasua bada, 5 urte dara matzate konstelazioak egin nahien, eta oso izuan ez, olako gauzen aurrean ez, eta beti gomendatzen didate ez da, eta egia da, oraintxen ora momentu hortan, egingo edala, konbentziutan momentu ez. Inoiz behin entzun izan dut leku horietara ez, edo konstelazioak egitera joateko prest egotea komeni dela. Zuk garrantzia ematen diozu horri? Bai, niretzako garrantzitsuena da, zeren hori da intentzio horrek eragiten du mugimendua. Ez da bakarrik uste deguna, ni behin baino gehiagotan iritsi zaitez. Eske nire amak, nire senarrak, nire umeak eske nahi du. Bai, berak deitu behar dut, nik hori jakiteko zeren bestela zuk gertatzen da. Rezeptibo egon barko duzu, ez da? Klaro, konstelazioetan azkenian ez da guk nahi deguna, baizik eta mugimendu badago, energetikoa da, orduan pertsona, itxita balin badago eta pertsonak ez balin ba nahi du, hori ez da mugituko, ez da zertarako balio. Ados. Beldurrak, betegabeko helburuak, ametsak, horiek transmititu daitezke belaunaldiz belaunaldi? Bai, ala da. Ikasketak dauden ingurun epigenetika ditzen da, bai, zen hori ez da, ulermenak behar ditugu, gaur egun zientzia behar dugu guzti hau esplikatzeko, baina ikusi da, guk azkenean urteak daramazkagun honekin ikusten dugu behin eta berriz nola, alde logikotik agian uler dezakegu gure amak guta zaurdun txeonian bizi izantzuna guk bizi dugu. Hor dago, guk ez gea kontziente, ez dakigu nola bizi izan genuen, baina gure amak bizi izantzuna guk ere bizi izan dugu. Orduan hori ere berdina gertatzen da, nahiz eta fisikoki horrez egon, gure aitonamonekin, birraitonekin, belaunaldi pasatzen da. Eta horrek esan nahi du, barkatu zure burua adibidetzat jartzea, baina hasieran esan duzu, ezta? Zure bizitzan dena ondo zegoen, esango dugu, itxuraz behintzat, baina hor utxune bat edo bazen zerbait falta zen. Horrek zesan nahi du, zure aurreko senide belaunaldi edo urrunetik edo gertutik datorren zerbait zela edo dela edo... Izan daiteke, baina garrantzitsuena niretzako nire lan egiteko eran behintzat garrantzitsuena da gaurkotik astea. Ze askotan gertatzen da konstelaziotan, begiratzen dela, ez nire birraitona izan zen, bai, hori hor dago, eta informazio guzti hori badaukagu, baina garrantzitsuena da gaur egun zehozer balin badago blokeo bat edo zehozer nabaritzen balin badago hortik abiatzea. Batzutan ez da behar atzera jotia, zeren gaur egun aldaketa iten balin badegu sistema hau da horregatik gerta garrantzitsua. Guk aldaketa bat iten balin badegu gaur egun sistema, hor dakagun informazio guzti hori aldatu egiten da. Baina, klaro, batzutan horrekin ez da nahikoa, horregatik hitz egiten izatez, terapia holistiko hauek horregatik dia beharrezkoak, zeren batzutan konduktualak dianak, edo betiko, batzutan pertsona batzuei motz geratzen zaie eta beste gauza batzu kontekstua begiratu behar da. Baiz, askotan ez, psikoanalista bat entzunean nola askotan ez, biktima bihurtzeko gaitasuna edo zaletasuna daukagun alegia, bizitzan pasa dugun guztiarekin normala da, ez da, gabezio batzuk edo izatea, ez, esaten du, ez, askotan ez, baina, jarri ezagun abia puntua, ez, gaurretik, eta egin ezagun alegina gure buruari begira, aurrera begira, ez, bestela hor, ez, ainguratuta geratzen garela iraganean, eta biktima paperean erortzeko arriskua, ez, uste hori badagola desente gure artean esango nuke. Bai, zen beti kanpokoaren errua den bitartean guk ez dakagu botererik, ezin dugu ezer egin, edo orduan berdina gertatzen da, berdin da ze terapia mota, guk dakiguna erabiltzen balein badegu bestei errua botatzeko, hau asko gertatzen da, esan duzun bezala, bai, esken nere amak, esken nere, bai, gertatu zen, hemen zaude, dana ondo atera da bizirik gaudelako, orduan, oain zure eskuz zer dago, eta horregatik eta garrantzitsua ez da begiratzea zer gertatu zen jakiteko, ez da, gaur egun blokeo bat dakat eta hori aldatu nahi dut, bale, zer behar detonetarako, baina, akzio batekin, bai, zentzu batekin. Beste begi batzuekin ikusi hori da zure leloa, eta terapia honen funtsa, bai? Izen hori, nitzako rekonektatzen dit, zeren nitzako ez da gertatzen dana, bizitzan gertatzen dena, bizik eta ze begiekin ikusten dugu, nola begiratzen dugu, edo batez ere ze narratiba daukagun gertatzen den horrekiko. Egoera berdinak pertsona desberdinei desberdin afektatzen die, horregatik da garrantzitsua ulertzea zein den gure historia eta zergatik bizitzen dugun horrela. Maia, ez da gitzeren zaiz dauden? Larun bat ontan badaukagu. Ni naiz pausuak ematen. Gero irretera beste gauza batzuk galdetuko izkiot. Zoragarri.